Eta baleare aurkeztu diguzulako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arantxa. Eta orain albisteen txandara, eta horretarako prest daukagu Iban Garate lankidea. Iban, arratsaldeon besteak beste, PSOE albiste. Bai, arratsaldeon PSOE albiste ezinbesten, izan ere badirudi orain bai urriaren 31 baino lehenago izango dela Espainiak gobernua eta gainera Felipe Seigarrena erregea. Gaur eta bihar bilduko da ordezkari politiko desberdinekin, azkenean Mariano Rajoy presidente gai bezala proposatzeko. Ondoren, gizue, urriaren 31 aurretik eman beharko dute botoa, alderdi ezberdinetako parlamentariek, eta horrela bakiko da kongresua momentu amentzat batzorde federalak, alderdi sozialisten batzorde federalak, abstentzioa ematea erabaki zuen atzo, baina nolako abstentzioa da galdera horri ere erantzun beharko zaio. Azteko tamen bintzat, Euskal Herriko sozialistek, bai Nafarroako eta baita Autonomia Erkidegoko federaziokoek ere, abstentzio teknikoa nahi dute izatea, alegia 11 lagun abstenitzea bakarrik, horrekin nahikoa baitu Rajoy presidente izateko, baina beste askok, batzorde federalen hartutako erabakia denentzakoa dela esaten dute, abstentzioa denek eman behar dutela, eta zentzu horretan boto disiplina ezin dela utzi. Kontua kontu, Odone Lortzak eta Margarita Roblesek esan dute bereiena behintzat ezezkoa izango dela, ez boto disiplina eta ez esango dutela, eta Kataluniako alderdi sozialistako beste 7 lagunek ere behintzat ezezkoa egin dute, ikusiko dugu datozen egunetan hau guztia zertan gelditzen den. Hau Madrilen arretagunetako bat gaur, baina beste bat ere izan da Gürtel auziari dagokiona. Gürtel auzian, Pablo Crespo ari da gaur deklaratzen ustez sarearen bigarren burua. Orain arte egin dituen deklarazioak ezeztatu egin ditu. Gainera, Francisco Correak egiten zuenaren berri ez omen zuen, eta inolaz ere ez omen zuen erabakirik hartzen, baina aldiz oso argi dauka zergatik atera den Gürtel auzia argitara. Alfredo Pérez Rubalcaba barne ministro ohiaren eta haren polizia lagunen kontua omen da. Zentzu horretan Crespok PPren aurkako operazio bat dela uste du eta ez korrupzioaren aurkakoa. Urte judizialaren irekierak Autonomia Erkidegoko 3 botereak bildu ditu legebiltzarreko presidentea, jarduneko lehendakaria eta botere judiziala. Lehendakariak justizia administrazio propioa lortzeko lan egingo duela adierazi du eta espetxe politika eskuduntza ekartzeko eskakizuna ere mai gainean jarri du. Justiziarentzat baliabide gehiago eskatu ditu Juan Luis Ibarrak Euskadiko Auzitegi Nagusiko buruak eta Juan Calparsoro fiskal buruak indarkeria matxistaren aurkako borrokan sakondu beharra eta ustelkeriaren aurka administrazioaren laguntzaren beharra azpimarratu ditu. Lehenengo CH Bilduko ordezkaritza bat ere egonda ekitaldian, Julen Arzuaga legebiltzarkideak salbuespeneko justizia batetik, justizia transizionalera pasa eta ondoren justizia arruntera egin beharreko bidea aipatu ditu. Uxue Barkos lehendakariak eta Ana Ollo kontseilariak azalpenak eman beharko dituzte Nafarroako parlamentuko komisio batean, EH Bilduk ez duelako Altsasuko liskarren inguruko gaitzespen espliziturik egin. Halaxe eskatu dute UPNek eta PPNek. Bi alderdi hauek jakin nahi dutena da, haien hitzetan, ea zergatik ametitzen duen indarkeria gaitzesten ez duen talde bat bere gobernuari sustengua emateko. Gaur goizeko 6etan hasi dira kaleko kanpalekoak uzten. 10.000 errefuxiatu inguru daude bertan eta gehienak Frantziako hainbat egoitzatan hartzea da helburu. Normaltasunez ari dira autobusak kaletik ateratzen eta astebete beharko da kanpalekoa uzteko. Askok erresuma batura jo nahi zuten, baina Frantzian gelditu beharko dute errefuxiatu gehienak. Gainera zenbaki deigarri bat kaleko kanpaleko horretan 1.000 lagun omen daude, 1.000 adinez nagusi ez direnak eta dagoeneko 200 bat bidali dituzte erresuma batura edo eraman dituzte eta orain beste 300 ere eramateko zain daude, baina benetan adierazgarri da 1.000 lagun, 1.000 adinez nagusi ez diren gazte aurretan erabe egotea bertan Amaia. Adierazgarria oso. Bai, maira ekarriko dugun gaietako bat izango da. Iban, gero arte. Zondo, gero arte. Eta analisirako prest dauzkagu gure gonbidatuak, gurekin dira Eguzki Urteaga, arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon. Itziar Garzia, arratsaldeon eta ongitorri. Eta Marian Beitialarrangoiti, arratsaldeon eta ongietorri. Arratsaldeon. Eta oraintxe bertan behar du bukatuta, Aitor Esteban, EAJko diputatuaren eta Felipe Seigarrena Espainiako presidentearen arteko bilerak, erregearen arteko bilerak, kontsulta txanta azkarra izango da aste honetakoa. Aste honetan bertan, investitu beharko luketelako Mariano Rajoy, edo behintzat investidura hori onartu, bigarren txandan, horrek izango du, Mariano Rajoy postik agertu da samarra dago, izan ere PSOEk ahalbidetuko du abstentzioaren bidez
investidura hori, eta berak esan du oso zentzuzkoa dela, PSOEk hartu duen jarrera hori, eta postika agertu da. Denak ostera, PSOE barruan ez dira iritzi berekoak, eta Madrilen izpide da gaia. Bertan daukagu Maider Arteaga lankidea jarraipena egiten, entzun dezagun. Erregearen kontsultekin hasi eta Rajoyren investidurarekin amaituko da aste hau Madrilen. Gaur 9 dira Zarzuelatik pasako diren alderdiak, tartean Eusko Alderdi Jeltzalea eta UPN guztiek berretxiko diote erregeari aurreko investidura saioan Rajoyri emandako boto berbera. Eta nobedade bakarra, Felipe Seigarrenak bihar entzungo du Javier Fernandezen ahotik PSOEren abstentzioa konfirmatuko baitio. Rajoyk zentzuzkoa jo duen erabakia, baina PSOEren baitan badaude batzorde federalaren agindua desobeditzeko prest daudenak eta baita abstentzio teknikoa eskatu dutenak ere. Bai, justu, abstentzio teknikoaren alde egin dute Euskadiko eta Nafarroko sozialistek. Idoia Mendiak gaur hitz egin du eta inteligentziaz jokatzera deitu ditu alderdikideak. Nik uste dut inteligentziaz gestionaztu alditzaketela eta horrela gestionatzeko hoberena da bakarri 11 abstentzioa izatea. Nik uste dut eurei dagokie erabaki hori aurrera eramatea eta arduraz jokatzea. Galderetako bat da, ez da eurentzat aukera hobea hause, zerraitik eguzki behar dute denek abstenitu? Bai, are eta gehiago, kontutan izanik PSC-ko 7 diputatuek segurazki ez dutela abstentzioa bozkatuko, eta Odon Elorza edo beste diputatu suelto batzuk ere badaude, santxistak direnak, eta ez dutenak abstentzioaren alde egingo. Beraz, biderdiko soluzioa izan daiteke, beraien itxura ez galtzeko, alegia kanpoari begira eta beren militanteen begira, 11 abstentzio nahikoak izango lirateke Rajoyk investidura lortu alizateko, eta une berean horrekin adierazten diete beraien afiliatuei aukera ematen dutela gobernagarritasuna aurrera joan dadin eta batez ere investidura, baina lata guztiz ere oposizio nahiko kritikoa eukiko dutela, ez? Hori izan daiteke soluzioa. Kontua da, alderdi sozialistaren baitan badagola disiplina botoaren obsesio bat, preokupazio bat, oso espainiarra dena bere funtzionamentuan, eta horren araberako jarrera daukate hori asoziatzen dutelako azken finean barne zatiketari, ez? Baina ikusita konfigurazioa zein den, ikusita PSC-ren jarrera zein den, azken finean soluzioriko berena epe motzean hori izan daiteke. Eta agian 11 bakarrik bozkatzeak horrek adieraziko luke, Marian, nolabait jarrera kritiko bat, ez dakit esan baditeke hori? Baiz, orain pentsatzen nahi gea, nola formulatu zerbait alderdi barruan dauden gorabera horiek apaltzeko eta ez areagotzeko. Baina horiek ez paleude ere, nola baite gobernua osatzeko beharra ikusten duen alderdi batek, baina bere babesa eman nahi ez dion batek, alik eta babes txikiena eman, zentzu gehiago izango luke bere jarrerarekin, ez? Beraz, barruko eztabaida hori ez balego ere, nire ustez, abstentzio tekniko bat askozaz ere duinagoa izango litzateke, duina zerbait baldin bada iritsitako tenorean iritsita egingo dutena baino, ez? Eta gero bandatorre guzkik esaten zuenarekin. Hainbesteko eztabaida dagoen honetan, barruko giroa baretze aldera egin ordez, oraindik eta giroa gaiztotzera egitea, zenik joan den astean, Alderdi Sozialistako kide askori entzuten nien esaten, gainera, ohikoa den disiplina botoa usten duenari, ohikoa den isuna jartzea kasu hontan elitzatekela nahikoa. Zigor handiagoetara jo beharko luketela. Hala balitz, oraindik eta giroa baretu ordez areagotu egin daiteke barruan dagoen eztabaida. Eta Idoia Mendiak inteligentzia eskatzen zuen, nik uste horren falta prozesu guzti honetan desentekoa izan duela Alderdi Sozialistak eta berandu xamarrez ote den dagoeneko inteligentziaz kudeatzeko guzti hau, ez? Ikusiko dugu, asteko 11 abstentzioietatik batia segurua jo genezake. Zen niri atentzioa eman dit asteburu honetan, nola ja komunikabide guztiek 84 diputatu hitz egiten zuten, da Sánchez jaunak ez du diputatu akta utzi oraindik, naiz eta kongresuan ez dugun ikusi ere egin azken aste hauetan. Baina berez, botoetako bat berea da, ikusi beharko da azaltzen den edo ez. Eta
horri helduta, esan beharra dago atzoko bilera lasaiagoa izan zela, baina Itziar, zenolako itxura eman dute sozialistek hasteko, besteak beste Pedro Sánchez ez delako azaldu? Hori, hasteko erabat zadituta dagoela, hautsita dagoela alderdia, Pedro Sánchez etzen azaldu, baina gero tuitet bitartez gauean tuit bat idatzi zuen, behaz nolabait bazegoen, espiritua edo zerbait bazegoen, gero militanteek ere hor hitz egin dute, nik uste dut beste foro bat zuetan, baina hitz egin dute, eta beraz, atzoko irudia izan zaneko autoritarioa, hor hitz egin zuen Pérez Tapiasek, eta esan zuen sozialistak bilakatu zirela nolabait neko formatu autoritarioetan, eta irudia neko eskasa eman zuten, nahiz eta lasaiagoa izan, irudia aldetik behintzat ez zuten oso ondo kudeatu. Maila horretan, zatiketa bikoitza da, Komite Federalen baitan botoei dagokionez da 51 ikusten da azken finean, badagola oposizio, barne oposizio sendoa, baina iduritzen zait, zatiketa handiagoa dela bendikan zuzendaritza eta afiliatuen artean, ez? Eta horregatik saiestu nahi izan dute, eta ez dute nahi kongreso bat antolatu nahi izan, eta ahotsa afiliatuei eman nahi izan, sumatzen zutelako azken finean, ezezkoaren bozka gehiengo hartuko lukela, ez? Eta orduan, iruditzen zait, Alderdi Sozialistaren baitan baduzkatela zatiketa bi mailatakoak, zuzendaritza mailan, eta gero zuzendaritza eta botanteen artean, ez? Eta ikusi beharko da nola soluzionatzen duten, hor iruditzen zait, denbora irabazten saiatu izan direla, ikusirik, hirugarrengo hauteskundeak izango balira, sondeo guztiek iragartzen zuten Alderdi Sozialistak beherakada bat ezagutuko zuela bai bototan eta bai eskainotan, eta aldiz Alderdi Popularrak 20 eskaino ere irabaziko zituela, eta Ciudadanoseken gehiengo absolutua lortuko zukela, ez? Orduan, hori ikusita saiatu dira, momentu determinatu batean, ebitatzen barne erabateko zatiketa eta erabateko estanda, eta une berean ere perspektiba elektoralak ez diren osonak. Orain, irabaziko duten denbora ere mugatu izango da, zeren kongresoa antolatuko du Alderdi Sozialistak, eta hor zuzendaritza bat aukeratu egin beharko du, eta lider bat. Eta Sánchezek esan duen bezala ere, badiruenez, kandidatua izan daitekela, ikusiko dugu gero ere praktikara eramaten duen, eta azken finean erabakitzen duen berriz ere kandidatu izatea, zeren gogoratu behar da, azken 2 urteak nola pasa dituen, erabateko barne oposizioarekin, Susana Díezek lideratuta, baina baroiek behin eta berriro azpilokoa eta joko zikina erabili izan dute bere lidertza eta bere hildo politikoa ahultzeko, eta ikusi beharko da, gogoa daukan ere berriz ere zurrunbila horretan sartzeko, ikusirik berriz aurkezten bada, arriskatzen duela ere antzeko barne oposizio eukitzea. Oraintxe bertan gainera desagertuta dago, ez dakit horrek mesede egingo diona da. Nik esango nuke, izaera arazo larri bat daukala Alderdi Sozialistak, hau da, duela 2 urte urrats bat eman zuen, nolabaite agerian utzi nahian, edo eman nahian irudi bat demokratikoagoa egiten zela, bere aukeraketetan, eta lehenengo aldiz primario batzuen bitartez erabaki zuen Sánchez postu horretan jartzea, baina nik uste dut funtsean betikoek agintzeko esperantzaz egin zutela, eta moldagarria izango zen buruzagi bat jarriko zutelakoan. Eta orain gailendu dena, nire ustez ez da, ez inkestek emaitza txarrak ematen zizkiotela 3. ez ezer. Hemen gailentzen dena da, nik noizbait mai hontan ere esan dut azken aldi hontan, 10 hilabete hauetan uste duguna baino indar gehiago izan dugula alderdi euskaldunek eta katalanek, funtsean erabakitze eskubidearen alde gaudenok, gobernu hori ez osatu izanean. Eta azkenean gailendu dena da, auzi horri eman nahi diotin aterabidea, dala koalizio handiaren formula eta Espainiaren batasuna erdigunean jartzea, abstentzio bidez baldin bada ere, gailendu egingo dela. Hori da aste hontan gertatuko dena. Eta horretarako PSOEen agintean mantendu duten batzuk, estatu gaitzat hartuta gertatzen ari zena, hor nolabait estatu kolpe bat eman nahi izan dute, eta hori gailentzea nahi izan dute. Eta hori ez zuten ikusten basei galdetuta, itxura demokratiko hori mantenduta lor zezaketenik. Eta uste dut, sakon-sakonean dagoen apostua, alderdiaren egoeratik, inkestek ematen zuten emaitza posibletatik, desiente arutzago doala, eta funtsean azkenean dela, batzuk eskatzen genduen aldaketa eta demokratizazio horri ezetz esateko modu bat bilatu dutela. Eta ez da babesa baiezkoa izango da abstentzioa, baina koalizio handi batetara goaz.
Katalanak aipatu dituzu, bihar batzar nazionala du PSZ-ek, eta Mikel Izetak gaur hitz egin du. Guillermo Fernández Barak esan du, erabakia betetzen ez duenak ondorioak izango dituela, eta Izetak erantzun du, baietz, berak badakiela eta ondorioi aurre egiteko prest daudela. Votarem a la primera, com tots els socialistes, i a la segona votarem que no. Nosaltres desobeïm. I som, en fi, estem disposats a aguantar les conseqüències. PSZ-ek esan du, gestora, Estela Nor, esateko PSZ eta PSOE-ren arteko harremanak apurtu egin behar diren ala ez. Nola ikusten duzu egoera? Apurtuko alda harreman hau? Nik ez dut uste apurtuko danik harremana, ez da gutxiagorik ere, baina koherente izan behar du Izetak eta katalanek koherentzia mantendu behar dute kongresuan bozkatzerakoan eta ez bozkatu behar dute. Bestela beraien irudia erabat zapuztuta geldituko da. Eguzki? Bai, gogoratu behar da, barne kanpaina eukizutela duela 2 aste, eta 2 kandidatu nagusiak ezezkoaren aldekoa zirela. Orduan, hautatua izan eta hortik aste batera posizio zera bat aldatzea, suposatuko luke bere lidertza propioa arriskuan jartzea. Horri gehitzen badiogu PSC eta PSOE 2 alderdi diferente direla, ez da hemen bezala PSOE eta PSE-ren artean, baizik eta estatutarioki ere 2 alderdi ezberdin direla, eta naiz eta Komite Federalean batzuek esan ezezkoa bozkatuko balu PSC-ek horrek ondorioak edukiko lituzkeela aliantzaren inguruan. Ikuste dut, lehen Marianek esan duen bezala, jada nahiko istilu dauzkate, nahiko barnezatik eta dauzkate, beste frente bat ez irikitzeko. Are gehiago, kontutan izanik, aurten eta batez ere hurrengo urtean izango direla, Junts pel-Seik eta KUPek lortutako adostasunaren inguruan, bai 3 lege nagusiak, Hazienda propiarena, Seguridade Sozialarena eta transitoritate juridikoarena onartuko liratekela hurrengo hilabeteetan, eta horren bukaeran referendum bat izan daitekela, paktatua edo ez. Orduan, testuinguru hori ikusita, eta bat nator lehen Marianak esan duen lareik, 2 alderdi nagusiak estatu alderdia dira, eta hori dute gogoan. Alegia, ezingo lukete aurre egin Katalunian gertatzen denari eta prozesu soberanistari funtzioan dagoen gobernu batekin, eta erabat ahulduta dagoen gobernu zentral batekin. Eta orduan, argi dagoena da, hasiera batean investidura lortuko dela, gobernagarritasuna beste kontu bat izango da Espainiari dagokionez, baina Katalunian datorrena kontuan izanik, argi zegoen, paktu horretara iritsi behar zirela, naiz eta hasiera batean gutxiengo paktu bat izan, ez? Eta PSC erdian dago. Eta argi dagoena da, PSZ-ek asko daukala galtzeko abstentzioaren aldeko apostu egin ezkero, areta gehiago kontutan izarik ere, Komu Podemek eta Podemosek ere presio egiten diola, eta markaje oso estu egiten diola. Orduan, elementu guzti horiek kontutan harturik ez dut ikusten benetako aukerarik PSZ-ek abstentziorako botoa bozkatu dezan. Nik are gehiago esango nuke, uste ez dela kasualitatea bereziki ezezkoaren kontra horrela hain indartsu aritzea Euskal Autonomia Erkidegokoak, Nafarrokoak eta Kataluniakoak. Eta uste dut gehiago ari direla, ez dakit koherentziaz, nik uste dut gehiago ari direla pentsatzen, etxe barruan edo beraien lurraldeetan zerk egiten dien kalte gehiago. Agian Euskal Autonomia Erkidegoan arraroagoa dago esatea, bere garaian gobernuan elkarrekin aritu zirelako, bai Alderdi Sozialista eta bai Alderdi Popularra. Baina bai Katalunian, bai EAen eta bai Nafarroan, geroz eta presentzia txikiagoa daukate, bai batzuk eta bai besteek. Bakoitzak bere terrenoari eutxin behar dio nola baitere. PPek eta PSOek, esan nahi dut, bakoitza dagokion tokian. Eta bizitzen ari den egoerarekin, arriskuak hor dauzkate. PSZ garbi dauka hurrengo urtean gertatuko denarekin, ezpadu jarrera jakin bat mantentzen Komu Podemek terreno osoa jango diola, eta atzo Idoia Mendiari berari entzuten nion ere, nolabaite esantzun gazteleraz, bidean urratsak ematen ari zirela, gerozta gutxiago zirela, eta podemos llegar a ser irrelevantes esan zuen. Eta nik uste arrisku hori hor daukatela. Eta uste dut momentu honetan, beraien jarreran pixu gehiago daukala, bakoitzak bere lurraldean daukan egoerak, alderdi barruko ondorioek baino, hau da, gerora babesean izan ditzaketen galerak, pixu gehiago duela beraiengan alderdi barruan izan daitezken zigor edo neurriek izan dezaketena baino. Nire irudipena hori behintzat da. Bai lurralde mailan, baina baita estatu mailan ere, ze orain hauteskundeak izango balira, soeren irudia benetan kaskarra da. Hori garbi dago. Orduan,
ez lukete inolako babesik izango, ez bere militantengatik, ez da sozialista bozkatzen duten hori gatik ere. Gainera, kritika egin dio, Partido Sozialistari, ez dutelako abstentzio horren truke ezer negoziatu. Eguzki, aukera aztekoen horretarako, eskatzeko? Bai, baina inteligenteagoa zen ez negoziatzea. Alegia, horrek suposatzen du eskuak libre dauzkatela, Alderdi Popularrak hainbat kasutan presupuestoak eta lege nagusiak onartzeko PSOEren beharra izatea, eta orduan indar harreman horretan, posizio askoz ere hobean egongo litzateke Alderdi Sozialista, eskuak libre edukirik, eta edozein momentutan, kasuko egoeraren arabera negoziatu edo paktatu alizateko, ala ez. Eta horrek indar bat ematen dio, askatasun politiko bat ematen dio. Zeren Alderdi Popularrak gogoratzen bazeate, momentu batean Alderdi Popularreko baroi batzuek eskatzen zuten, puntu nagusi batzuen inguruan Alderdi Sozialistarekin negoziatu ahal izatea, investidura saioa suertatu baino lehenago. Zergatik, gogoratzen zirelako, bai tetxo de gastoen inguruan, bai presupuestoen inguruan, eta bai funtsezko legeen inguruan, gutxiengo pakto bat, estatu pakto bat beharrezkoa zala, ez? Eta momentu horretan Alderdi Sozialistak esan zuen, ez, kusirik barne eztabaida zarenolako zen, ez? Hori izango ziteken, segurazki, PP-ren nahia, ez? Baina, Alderdi Sozialistak nahi izan du azken finean eskuak libre edukitzea, eta edozein momentutan, gehiengo bat aglutinatu dezake, LOMCE adibidez bertan bera uzteko, edo mordazalagia bertan bera uzteko. Orduan, iruditzen zait... Ez du egin orain hori, momentu honetan bere irudia nolabait hobetzeko. Kanpotik ikusita bintzat, LOMCE lortuko balu edo erreforma laborala, baina kontua da, Alderdi Popularra prest izango liateke bere aurreko legislaturaren lege esanguratsuen guztiak edo ia denak bertan bere usteko? Mariano Rajoy esan du, atzo PSOEk onartu zuen adierazpen hori ikusita, badaudela akorderako puntu batzuk, eta hor bazegoen LOMCE legea, Mozal legea, alakoak atzera botatzeko. Nire ustez, eguzkik esaten duen eritik, Alderdi Sozialistak bi helburu ditu. Bata, itxura ematea ez dagoela koalizio handi bat, eta hori adosten badu bere abstentzioa ze preziotan koalizio handian sartzen da, Ciudadanosekin da PP-rekin batera, eta itxura eman nahi du ez dagoela benetan hori, nahiz eta sakonean hori dagoen, eta bigarrena, bere helburua da oposizioko burua izatea. Adostasunean sartzen bada ez da oposizioko burua, posizio hori Podemosi uzten dio eta hori da inundik ere egin nahi ez duen zerbait. Eta badaki nahi izatera, Kongresuan, orain arte egin dugun bezala aste hauetan, badagoela gehiengo bat LOMCE bertan bera uztearen alde, erreforma laboralaren kontra egitearen alde. Eta badaki hori lortu dezakeela oposizioko buru izan da, edo behintzat hori dauka buruan. Baina PP gero leporatu egingo dio gobernagarritasuna ez ahalbideratzea. Baina ez dio ahalbidetzen teorian, hori da PSOEk saldu nahi duen mezua, bere zaitzaio gobernagarritasuna, komila artean, bermatzen, Espainiaren batasuna defenditzeko. Eta hortan, ikusiko dugu, ze 2017 urte importantea da Katalunian bereziki. Espero ezagun Euskal Herrian ere urratsak ematea, baina Kataluniari begiratuta nabarmen. Ea zer erantzun ematen den, ea estatuak ematen duen erantzunean PSOE nun dagoen. Eta beste guztietan, nolabait ere, muebleak salbatzeko, esaten den moduan, ahalegin bat dago. Eta orduan, hor oposizioan mantentzen da, eta ez da era bat lerrokatzen Partidu Popularrarekin. Lerrokatzen da, estatu izaera hartzen duen beste auzi nagusi horretan, eta gobernua egitera uzten duen horretan, baina ez bestean. Saiatzen ari da bi jokoetara, zaila du, oso zaila du, batzuk ikusten dugu zer dagoen azpian, baino salgarriagoa egin nahi du, beretzat, bere inguruarentzat, bere oinarriarentzat eta botoa ematen dionarentzat. Eta joku horretan nire ustez aida mugitzen Alderdi Sozialista, joku zaila, Itziar, estrategia hori inteligentia da, zure ustez? Nik agian epe motzera behiratu dut momentu honetan eta hasiera honetan abstentzioa zerbaiten truke emango nuke. Ez nuke inoiz egingo musu truke egin duten bezala. Baina hor dagoen kontua, nik uste dut Alderdi Sozialistaren jarrea da, estadu aferetan, eta batez ere Kataluniari dagokionez, eta agian Hego Euskal Herriaren kasuan, estadu pakto bat egotea eta hor frentea emankomun bat proposatzea, eta aldiz gai sozioekonomikotan oposizio nahiko gogorra edukitzea. Are gehiago kontutan izanik, Europar Batasunetik jada ari direla esaten 2017ko presupuestoak gutxienez 5.000 milioiko rekorteak egingo dituela,
eta hori da gutxiengo bat, datu batzuek adierazten dute 15.000 milioiko rekorteak izango liratekeela. Eta orduan, Alderdi Sozialistak ez du inundik inora bere burua asoziatua ikusi nahi horrelako rekorteekin. Ze hori da datorrena, eta gobernuak ez du maniobra margen handirik edukiko Europar Batasunari ezezko emateko. Zer orain arte zeukan argudioa da zen, funtsiozko gobernua zela, eta oraindik gobernua ez zagoela sortuta, eta orduan gai hori ezin zela mahai gainean jarri, zeron imposibilitatu egiten zuelako investidura bera eta gobernagarritasuna. Orain, hori lortuta, horrek bide hori ireki ahal izaten du. Orain, nik ikusten duna Alderdi Sozialistaren kasuan da oso epe motzeko estrategia eta joera daukala. Zeren, ez dauka estrategia argirik, ez dauka proiektu argirik, ez dauka liderrik. Orduan, holako testu inguru batean, egiten duzuna da, denbora irabazi, saiatu muebleak mantentzen, ez erabateko gainbera bat ezagutzen, ebitatzen sorpasoa Podemosek ez dio zaion gainartu, eta politikan nola gauzak pare bat urtean asko aldatu daitezkeen, eta bizitzak baino asko buelta gehiago ematen dituen politikak, horrekin jokatzea eta ikustea, hemendik hilabete batzutara lortzen badu hurrengo kongresoan lidertza nahiko potente bat eta gehiengo nahiko zabal bat, ea berriz ere bere barne batasuna berrera ikitzea, proiektu nahiko koherente bat lortzea, eta baina lehen, Marianek esan duenaren aritik, Alderdi Sozialistak arazoa dauka, ez bakarrik estatu mailan, baizik eta preseski, nortasun eta identitate fuerteak dauden eremuetan. Hori ikusi da bai hauteskunde autonomikotan eta bai hauteskunde generaletan. Diferente bozkatu egiten dela. Eta orduan ze gertatzen da, paradoja zein da, hemen hautesleek eta PSN hautesleek edo Alderdi Sozialistarenak perfil propio eskatzen diote Alderdi Sozialistari, hori ikusten da Andalu edo Valentzian, ikusten da Galizian, ikusten da Katalunian eta ikusten da hemen ere, eta paradojikoki perfil propioa lantzeko ordez egiten dutena justo kontrakoa. Alegia, erabat lerrokatu egiten dira estaduko perfilarekin, ez? Ikusi da, hauteskunde autonomiko hauetan ere, nola Alderdi Sozialistak Euskal Autonomia Erkidegoan ez duen inondik inora perfil propio hori landu, ez? Eta horren ondorioa zein izan da, hauteslego hori Podemosera joan dela baina handi batean. Eta orduan, arriskatzen duena da, erabat irrelevantea izatea. Eta nik diario askon irakurri diote igande honetan Mendiak eman duen elkarrizketari, eta esanez, espero dutela beren emaitzako hobetzea Espainian eta Madrilen situazioa hobetzen den heinean. Alegia, horrek suposatzen du, ez daukatela benetako proiektu propiorik eskaintzeko Euskal Autonomia Erkidegoko gizarteari. Bueno, hori izan zen justu ere hauteskunde gauean edo urrengo gunean egin zuen irakurketa, ez? Espainian dagoen zurrunbiloak eta dagoen blokeoak eragina izan du emaitzetan. Uste dut Alderdi Sozialistan ahots pikin batzuk hasi dira eta ohartzen ez diren arte herri honen errealitateari erantzuten ez dion proiektu propiorik ez daukatela, eta Espainiakoarekin izan beraien egoera lasaiagoa dagoenean edo izan astoratuagoa dagoenean ez dutela hemen beherakako joera hori aldatuko, uste dut Alderdi Sozialistak arriskua benetakoa daukala irrelevante izatera iristeko. Orain egoera horrek eragin da, baina lehenago ere gertatu izan da egoera bareagoa zeukatenean. Eta nik uste dut, benetan Alderdi Sozialistak estaduko apostu honetan, benetan apostua zenbateraino egiten duen koalizio handiaren alde, hau da, estatu gaietarako bakarrik den edo gehiagorako den, aurrekontuekin ikusiko degula. Eta oso epe motzean, ze seguru nago Alderdi Popularrak aurrekontuak aspaldi prest dituela, eta gobernua osatu bezain pronto aurkeztuko dituela. Eta hori izango da, ardatz, erakutsiko diguna denoi, bai agintaldia zenbat luzatuko den, amotsa edo luzea izango den, eta baita Alderdi Sozialista zenbateraino izango den PPren babesle edo oposizio buru. Hor erakutsi beharko du, Hitzordu edo erronka nagusietako bat, zain daukaguna. Garrantzitsuenetako bat. Eta bestetik daukagu gertuago, aste honetako agenda. Nola dator, Marian, ze aste honetan lan desente izango duzue kongresuan, ez da? Oraindik ez dakizue, segunetan ez, bihar erregearekin duen erronda edo erregeak alderdiekin duen erronda amaitu arte, Ana Pastorrek ez du jakinaraziko noiz egingo den plenoa, baina bistan da bozketak egiteko bi aukera baino ez daudela. Edo osteguna eta larun bata, batetik bestera 48 orduko aldea egon behar duenez, edo ostirala eta igandea. Bietako bat izan behar du, astelenean kargua zin egin behar du, ez dago egun gehiago, eta beraz horrela izan behar du. Hortaz, edo asteazkena edo osteguna, dagoeneko inbestidura eztabaidan egongo garela, inork ez du zalantzarik egiten, bai. Beste gai bati helduta, Euskadiko agintari gorenak batu ditu urte judizialaren hasiera ekitaldiak, eta orain arte ez bezala, alderdi guztiak egon dira bertan estrainekoz, EH Bilduk ere parte hartu duelako. Marian, zer dela eta jarrera aldaketa hori, zergaitik orain arte ez, eta orain bai? Bueno, badakizuegu beti izan garela oso kritiko justiziarekin,
gure azkeneko hauteskunde programan, autonomikoetako programan, hemengo justizia propio, administrazio propio bat osatzeko proposamenak egiten genituen, eta nolabait ere gaur horri izan da, adierazi nahi izan dugu, horretarako borondatea daukan guztiekin, horretarako urratsak ematen hasteko intentzioz ari garela, eta nahiko gendukeela urratsak emanez. Nik askotan esan dut ere mai hontan, gaur egun ez daukagula justizia arrunta, Euskal Herriari aplikatu izan zaizkiola oso neurri bereziak eta excepzionalak, propio beretza sortutakoak, eta uste dugu badela garaia herri hontan pixkanaka urratsak ematen joateko, excepzionala den ikusten duzue hori aldatzeko modua? Bueno, uste duguna da, lan hori noiz baitasi egin behar dela, eta oraindik urrats asko dauzkagula herri honetan emateko elkarbizitzaren alorrean, baino bat eta garrantzitsuena, eta nik askotan esan dut, horri seriotasunez eta denok egin behar duguna eginez helduko badiogu, lortu behar dugu estadio minimo bat, eta da pertsona guztiak eskubide guztien jabe izatea. Eta hori gaur egun daukagun justizia egiturarekin, da gaur egun daukagun legedi excepzionalarekin ezinezkoa da. Hainbat pertsonak dutelako beraien eskubideak murriztuak. Eta horretan urratsak emango ditugu neurrian lortuko dugu urratsak ematea. Ez batean, lehen aipatzen zenuten Julen Arzuagak esan duena, eta erabat bat nator, noski, justizia excepzionaletik, justizia transizionalerako urratsa eman beharko dugu, hau da, benetan legeen interpretazioa egoeraren baitakoa egite aldera, eta horrek eramango beharko baitu noizbait, espero dezagun goiz eta ez berandu, justizia arrunt bat izatera, edozein herritarri aplikatuko zaio justizia, benetan justizia egingo baldin bada. Gero badaude hainbat neurri gure programan, euskalduntzearekin zerikusia dutenak, hemengo justizia propioa sortzearekin eta erdibideko beste neurri batzuekin, bueno, badago, garatu dugu eskaintza oso bat gai hontan, eta uste dugu badela momentua laborondatea baldin badago behintzat zentzu horretan urratsak ematen hasteko. Eguzki, egingarri ikusten duzu hori guztia? Momentuz ez, baina pausoak eman behar dira, ez? Importante dutzen zait EH Bildu olako egitaldietan egotea, ez? Esateko, azken finean, aldarrikatzeaz gain ere parte hartu nahi duela azken finean egitura eta instituzioen transformazioetan, argi dagona da oso proposamen zehatzak dauzkala horren inguruan, sistema judizial propio bat edukitzearen inguruan, eta hori sartzen da autogobernuaren eta erabakitze eskubidearen eremuan. Ondoren, Marianenek aipatu du, ez? Gaur egun, batez ere etako presoen inguruan sistema judizial excepzionala aplikatu egiten dela, naiz eta duela 5 urte etak bere jarduera armatua bertan bera utzi, eta nik ordenean agian inbertitu ingo nuke, alegia esango nuke lehenengo pasatu behar da justizia excepzional batetik justizia ordinario batera, alegia aplikatu dagoen legislazio penitenziarioa, eta horrek suposatuko luke besteak beste gaixorik dauden presoak aske egon beharko liratekela, benefizio penitenziarioak ere onartu behar zaizkiela preso ezberdinai, eta ez baldintza gehigarririk jartzea, gogoratu behar da 2003ko legeak jartzen dituela baldintza gehigarriak frantses legedian adibidez ez daudenak. Eta Frantzian ere badago judikatura espezifiko bat kasu horiek judiatu alizateko, ez? Eta gero dator justizia transizionala. Justizia transizionalak esan nahi du legediaren aplikapen kontestualizatu eta flexible bat egotea, ez? Eta horrek suposatuko luke etako presoen kasuan, gaur egun 360 inguru daude, 5 edo 10 urteko epe batean pixkanaka atera daitezen. Ikusten badugu Irlandan 5 urteko epe batean preso guztiak atera egin ziren, Kolonbiako bake prozesuan ere justizia transizionala aplikatu egiten da, ez? Orduan, iruditzen zait ere, eremu horretatik pausoak eman behar direla. Gaur egun, argi dagona da, sistema judiziala oso zentralizatuta dagoela, ez dela haustura demokratika horik egon, baizik eta transizioa egon dela, eta hori, bai konposizioan, bai mentalidadean, bai funtzionatzeko eran, bai botere politikoarekiko erakusten duten independentzia ezean ikusi egiten da, ez? Eta horri gehitzen badiogu euskararen presentzia adibidez oso urria dela, gainontzeko administrazio publikoekin alderatuta, iruditzen zait, hor badagola eremu bat benetan landu beharra. Zerain gaur egungo elkarbizitza oztopatzen duen elementu nagusietariko bat sistema judiziala da. Eta bertan erabakitzeko ahalmenik ez edukitzea. Orain beste gai bati helduko diogu, izan ere jakin ezten Frantzian kaleko kanpalekua une batetik bestera ustu behar zutela, eta heldu da eguna gaur hasi dira, bertatik milaka lagun ateratzen, konta igustu, Ruben.
Kalean dagoen errefuxiatuen kanpamendua urtetako arazoa izan da Frantziako gobernuarentzako eta gaur goizeko 8:00 polizia usten hasi da kanpamendua. Bertan 7.000 errefuxiatu inguru daude, Erresuma Batura joateko zain daude, baina momentuz badirudi Frantzian gelditu beharko dutela. Han kalen dago gure lankidea Nerea Reparaz, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Nerea, istiluak egon dira han gauean eta jakin nahi dugu orain zenolako egoera dagoen? Bai, gauean zehar liskarrak izan dira, migratzaile aktivista eta poliziaren artean. Gauetan saiatzen dira, normalean migratzaileak kaleko portura doan errepidetik pasatzen diren kamioietan igotzen, eta bart ere, azken gaua izan da gainera, aprobetxatu zuten ere. Poliziak gaz negar eragileak bota zituen, eta aldi berean errefuxiatuek sute txiki batzuk eragin zituzten kanpamenduaren inguruan. Baina gaur ikusi duguna, egunean zehar ikusi duguna guztiz desberdina izan da, kanpamendua desegiteko dispositiboa martxan jarri dutenetik, lasaitasuna eta normaltasun osoz abiatu dira ehunka migratzaile euren poltsekin eta maletekin antolatu duten, improvisatu duten autobus geltoki handi horretara, ez? Urduritasuna tarteka ere agerikoa izan da, batzutan jende asko pilatzen zenean batez ere, eta protesta txikiren bat ere ikusi dugu duela ordubete inguru, baina orokorrean dena nahiko antolatuta dute eta dena oso ondo neurtuta eta segurtasun dispositiboa gainera ere izugarri zabala da, eta orokorrean dena lasaitasunez edo normaltasunez ari da gauzatzen. Nerea, zuk aipatu duzu eta baita ere, hemen irudietan ari gara ikusten polizia ugari, ilara ugari daude. Nola ari dira guzti hau antolatzen? Nola ari dira errefuxiatuak ateratzen eta nora eramaten dituzte? Gaur 60 autobus ziren hemendik ateratzekoak, baina momentuz badirudi apur bat gutxiago izanen direla. Helarazi dituzten datuen arabera, 800 lagun inguru bidali dituzte dagoeneko 7 eskualdetan banatuta dauden 450 zentro ingurutara. Ipar Euskal Herrira ere bidaliko dituzte, ez dute zehaztu oraindik zein zentro eta zenbat izanen diren, baina bertara baita ere. Eta behin geltoki horretan sartzen direla identifikatu egiten dituzte, lehenik eta behin, izen abizenak, adina eta jatorria, eta horren arabera ari dira 4 taldeko sailkapena egiten, ez? Bakarrik bidaiatzen duten gizonak, horiek dira gehiengoa, emakumeak eta familiak, behar bereziak dituzten lagunak, eta adin txikikoak, ez? 4 talde horiek, eta azken hauei dagokienean, adin txikikoei dagokienean, egun erakundeen arabera 1300 inguru izan daitezke, eta momentuz kanpamenduan bertan egokitu duten zentro berezi batean geratuko dira, izan ere 300 inguru Erresuma Batura bidaltzeko negoziatzen ari dira bi gobernuak. Orain arte, jakinarazi dute 200 adingabeko 200 haur bidali dituztela kaletik Erresuma Batura. Eta Nerea, ze sentipen dago errefuxiatuen artean, zer diote eurek egoera honen aurrean? Denetari dago, guztiek orokorrean badakite kaleko kanpamenduan luzaro geratzea ez dela bideragarria, ez dela epe luzerako aukera batez, baina egia da pertsona bakoitzak egoera zehatz bat bizi duela, historio zehatz bat duela atzetik, familiak eta lagunak non dituen, horren arabera batera edo bestera joan nahi dute, ez? Batzuk asarre daude, egia da batzuk asarre daude, ez dute nahi Frantziako beste gune batzuetara joatea, euren helburua orain arte Erresuma Batura joatea igarotzea izan delako, ez? Eta gertuen dagoen puntua horretarako kale da, orduan askok ez dute nahi autobus horietara igo nahi, ez? Eta beste batzuk, oraindik zehazki, asiloan non eskatu nahi duten jakin gabe, kanpamendu honetatik joatea nahi dute lehen bailen, ez? Komentatzen ziguten hilara luze horietan beraiekin izan gara, eta komentatzen zuten egoera oso gogorra zela, jasangaitza zela, baldintzak ere oso txarrak zirela, eta euren helburua bertatik lehen bailen ateratzea dela, ez? Baina aipatzekoa da ere, Erresuma Batura legalki joateko dituzten arazoez jabetuta, gero eta gehiago asiloa Frantzian eskatzeko asmoa ere agertu dutela, ez? Esaten ziguten, nekatuta daudela dagoeneko hainbeste saiakera egiteaz, bertan egoteaz, eta hemen geratuko direla asko. Oso ondo, Nerea, eskerrik asko informazio guztia xehetasunez azaltzeagatik. Agur. Oso ondo, gero arte. Gaia gertutik jarraituko dugu, baita ere gaur gaueko albistegietan azken ordua jakingo dugu, eta Amaia,
datozen egunetan ere ea zer gertatzen den, izan ere badirudi asteazkenera arte kanpaleku hori usten jarraituko dutela. Bai, eta ikusiko dugu besteak beste zenbat diren, zer oraindik ez dakigu zehazki zenbat lagun bizi ziren bertan 7.000 eta 9.000 inguru. Bernard Cazeneuve, barne ministroak esan du erabaki humanitarioa dela unakoa. Itziar, nondik dauka gehiago, humanitariotik edo politikotik? Nik uste dut politikotik, ez, gainera beraiek Larondo 50 zentroia erabaki dituzte, nora joango diren, eta nik irakurri dudanaren arabera behintzat, errefuxiatuen helburua Erresuma Batuetara jota zen gehiengoarena behintzat, beraz nik uste dut argi dagoela erabakia gehiago politikoa dela humanitarioa baina. Eta gainera esan beharra dago, nolabait jarrera xenofoboak ere hor daudela, Bart zu eman diote, egoitza horietako bati, eguzki nolako giroa dago Frantzian? Ez da gauza berria. Eta ez da lotuta ere Siriako gerrari, baizik eta aspaldianik, Sarkoziren garaian jadanik, egon ziren errefuxiatu eta imigranteen kolektibo nahiko importanteen konzentrazioak, 3.000, 4.000, 5.000 pertsona jada bertan konzentratuak izan dira, hoian helburua baita funtsean Erresuma Batura pasatzea. Eta orduan muga nola kalen kokatu egiten den, zailtasuna dituzte, ezintasunean daude pasatu alizateko, eta Erresuma Batura joan nahi dute funtsean edo familiar bat daukatelako bertan, edota lana aurkitzeko probabilitate gehiago ikusten dituztelako, eta orduan beren etorkizuna hor ikusten dutelako, ez? Jadanik desalojoak izan dira, iraganean Sarkozy presidentea zelarik ere bai, Hollande zelarik jada presidente ere, Valls barne ministro zelarik jadanik desalojo batzuk izan ziren. Diferentzia kasu honekin da, garai hartan oso bortitzak izan zirela, manu militari egindako desalojoak izan zirela, eta ez zela ez prestakuntzarik eta ez realojorik, baizik eta egiten zutena da, bertan zeudena desegin, bertan zeudenak bidali edo kanpora bidali, baina ez zegoen inungo trataera edo esku hartze sozial edo humanitarioik. Kasu honetan gutxienez, izan dena da, bertako ONG-ekin, elkarteekin, adostu egin dute, prestatu egin dute desalojo hori, proposamenak ere egin dizkiete, hainbat tokitara ere eman alizateko, lehen ipatzen zenuen, xifren inguruan ez dagoela oraindik datu zehatzik, baina gutxien 7.000 dira, eta 1.000-tik gora aurrak edo nerabea dira, ez? Orduan, horrek suposatzen du ere, trataera edo esku hartze humanitario hori edukitzea oso importantea dela. Orain, plantatzen zenuen galdera, zer nolako giroa dagoen. Gogoratu behar da, 7.000 pertsona batu egiten direlarik eta ez dutelarik administrazio publikoen gandik inungo laguntzarik jasotzen urteetan, horrek eragiten duena da kale inguruan no man's land batean bilakatu zela, eta horrek ondorioak zeuzkan turista asko ere gutxiago joaten zirelako, bertako komertzioak ere gainberan zeudelako, bertako herritarrak oso haserre zeudelako horren inguruan, eta behin eta berriro eskatzen ziotelako administrazio publiko ezberdinei esku hartu zezaten eta benetan beren ardurak hartu zitzaten. Elementu bat gogoratu behar da, eta da, nola Erresuma Batua ez dago Schengenen baitan muga, ez dago Erresuma Batuan, baizik eta dago kalen bertan, ez? Eta orduan, orain Brexitarekin, Brexita aurrera joaten bada, muga ja ez da gehiago kalen egongo, izango da Erresuma Batuan, eta orduan marroia ez du Frantziak hartuko, baizik eta emango dio Erresuma Batuari. Arazo ez da konpontzen, kontua da kasu honetan, aberria marroia batak besteari nola ematen dion, eta ze puntutarainoko kalte egiten dion. Bai, gainera, harrera zentrona aipatu dugu, baina horrek nolako etorkizuna emango dien, inok ez du aipatu. Bai, esan duten guztiarekin bat etorrita zerbait eransteagatik, kontua da horrelako kanpamendu gehiago sortu egingo direla. Ez dakit Europar Batasunaren barruan, edo mugetatik kanpo. Baina benetan asilo politika bat, benetakoa eta harrera bat, eta benetan korredore seguruak egiten ez diran bitartean horrelako egoerak errepikatu egingo dira. Akaso lehen indar gehiago egin ziren eta okerrago gauzak, eta orain hobeto xeo egin dituzte. Baina arazoak berbera izaten jarraitzen du, eta erantzuna berbera izaten jarraitzen du. Eta ez dakite guzkik badaukan datu hau, edo norbaite badaukazu, baina nunbait irakurri edo entzun dut, Erresuma Batua aritu dela orain artean Frantziari dirua ematen, jendea pasatzen ez uztearen truke. Beraz, erantzuna humanitarioa edo politikoa den galderaren aurrean, nabarmena da bigarrena dela, ez? Eta oso kritikatua izan zen bere momentuan Europar Batasunak Turkiarekin horrelako akordio bat egin izana, eta begira, hementxe bertan, Frantzia eta Erresuma Batuaren artean antzeko akordio bat egon da, eta orain artean horregatik eman diote erantzuna, eta segurenera Brexitarekin ere zerikusia badauka guzti honek, ez? Baina funtsean,
sakonean, benetan politika errotik aldatzeko, ez dago urratxik. Eta Turkia duzula, gainera, gaur arratsaldeko 7etan BBC-ek dokumental bat emango du, eta bertan ageri da Turkian dauden errefuxiatu horietako askok lan egiten dutela Zara, Mango eta halako fabriketan, halako enpresentzako, adin txikikoak daude tartean, 12 orduko lanaldiak, libra bat ordainduta orduko, orain eskandalu atera dela, markak hasi dira esaten, ez zeukatela horren berririk, baina saiatuko direla nolabait kalte ordainak edo ematen. Nolako ardura dute eurek, eta nolako ardura daukagu guk geuk? Turkiaren kasuan hori jakina zen, zeren maiz Turkiak erabili duen argudioa izan da, Siriatik ihes egiten zuten refuxiatu kopuru handi bat berak hartzen zuela, ez? Eta horrez gain, berak asumitu egiten zuela mugak ixtearen eginkizun hori, eta horren truke Europar Batasunarekin eta batez ere Alemaniarekin akordio finantziero batzutara iritsi ziren subkontratatu alizateko. Zer gertatzen da, Turkiako ekonomiarentzako ere oso onuragarriak izan direla Siriatik ihes egiten zuten pertsonak, normalean oso pertsona kalifikatuak dauden direlako, eta prest daudelako oso baldintza txarretan lan egiteko, eta horrek mesede egiten die bai Turkiako enpresentzako, baita Turkian implantatuta dauden nazioarteko enpresentzako, ez? Gauza da orain oso gertu ikusten dugula, lehen ekialdean hori askotan pasada eta hori jakina da, baina orain oso gertu dugu eta badirudi orain ohartzen garela gertatzen ari denaz ez, baina aspalditik gertatzen ari zerbait da. Berto, hor utzi beharra daukagu gaurko solasaldia, eskerrik asko Guzti, Itziar eta Marian, eta laster arte eta eskerrik asko baita zuei ere gogoratu bihar, hemen izango gaituztela arratsaldeko 4 eta 4:00 hasita. Bihar arte ondo izan. EITB